Bueno, jakingo dozue, baina gaur badakizu egun berezi badala, Euskararen nazioarteko egune dela, eta ondorioz, bueno, gaur Gaizka Garitanok erantzun guztiak euskeraz emango dauz, zuek galdetu gure dozuen moduan. Azteko janire frauga Euskal Telebista, nahi dozunean aurrera? Kaixo, egunon, Gaizka. Kaixo, egunon. Arratzaldeon. Arratzaldeon, bai, egia da. Irabazten denean ez dago normalean hainbesteko presarik urrengo partia iristeko, baina kasu honetan oso gutxi pasada, eta gaina aukera ona izango da taldearentzat, azken bi partidutan erakutsitako irudiona eta sentsazionak berresteko, ezta? Bai, bueno, partidu guztiak ezberdina dira, joko estilo aldetik ere, orain, beti zeuki gendun, zeharo ezberdina, gero Getafe etorri zitzaigun eta baita ere jokatzeko era ezberdinarekin, eta orain pixkat beti zen estiloko talde bat, ezta, kalidade handiko jokalariak, eta, entrenatzaile barria daukate, eta azkenengo bi partidutan oso itxura ona eman dute, eta, guk ere saiatu beharko dugu azkenengo partidutan etxean batez ere 3 garaipen erreskadan lortu ditugu, eta ia laugarren bat lortzen dugun, ez? Maitane, aurrera? Kaixo, Gaizka, arratsaldeon, aipatu duzu Zelta honek Betisen joko estiloarekin antza daukala, ez dakit entrenatzaile berriaren eskua nabaritu duzun eta nolako partida espero duzun bihar? Bai, entrenatzaile berriarekin, ezberdin jokatzen dute, ez? Askoz ere gorago estutzen dute, sistema ere jokatzeko sistema ezberdina da, ez? Lau-bi ari dira orain, eta, erasoko jokalari gehienak ari dira hasieratik jokatzen, Brais, Nolito, Aspa, Santimina, Denis, danak batera, eta horrek esan nahi du, erasorako, trebesia handia duten jokalariak direla, eta kontu handia auki beharko dugula, ez? Apostua eurena, orain pixkat ezberdina da, ez? Askoz ere aurrerago estutzen dute, defentsa ere aurrerago jarri dute, eta, gero erasoan joaterako orduan, jende gehiagorekin ailegatzen dira, ez? Eta jakina da, Zeltak jokalari handiak dituela, ez? Banan hartzen badituzu teknikoki oso trebeak, eta gero, Aspas eta Santiminaren abiadura goian ere, kontutan hartu beharreko, ez da? Arratsaldeon, Gaizka, yo voy a hacer interpelación. Osondo. Se cumplen 2 años de tu estreno en el banquillo del Atleti, en los que ha habido de todo, como en botica. ¿Cuáles son las luces y sombras que observas respecto a tu trabajo en estos 24 meses? Eskerrik asko. Ez dakit, oso zaila da norberak esatea edo norberaren balorazio bat egitea, ez hori zuentzat usten dut, ez ni saiatu naiz 2 urte hauetan ahalik eta ondoen egiten, lan asko Atletiken alde eta taldea aurrera ateratzeko, eta logikoki 2 urtetan suposatzen dut zehose ona egin dudala eta txarto ere bai, ez? Hori zuentzat usten dut balorazio hori, ez? Jon Zubiega? Kaixo, arratsaldeon, Gaizka, Jon Zubieta Mundo Deportibokoa. Bitxikeria bat galdetu nahi dizut, zuk jakingo duzu segurazki, Diego Kostak ezin duela jarraitu, trombo bat dela eta. Gustatuko ere zaidake jakitea taldearen barruan, zer berezirik geratu den, hau da, COVID izan dutenik, zer arazorik izan dute handitu eta gero, eskerrik asko. Bai, horretan nahi gara askotan, ez, medikuek ere esate dute, behin COVID-a pasatu ondoren, ez dala pasatu eta listo, ez, batzutan geratzen diala gauza batzuk, eta, ez dakit, Jurik ere pasatu zuen, eta hori gara ari dia pixkat begiratzen, ez, azkenengo arazoak izan dituenak, adibidez, horrekin zerikusia badaukaten edo ez, eta gero, adibidez, estafean ere badaukagu pertsona bat
COVID-arekin egon zana, eta oraindik esaten diguna, ez da hola txarto, baina ondo bez, orduan, bai, kasu ezberdinak ditugu, eta ematen duenez, behin pasatuta beste batzuk ondo daude, eta beste batzuk oraindik, nahiz eta hilabeteak pasatu, gauza txikiren bat oraindik notatzen dutela, ez da. Gaizka, Janie fragoa berriz. Ze aldatu da ligako azken atsedenetik ona? Alegia, zertan aldatu da taldea beste nolabaiteko irudia emateko azken bi partidutan? Bueno, ez dut uste ezberdintasun handierik dagoenik, ez? Azkenengo bi partidutan, baina oindala 4 partidu, Sevillaren kontra etxean irabazi gendun, ez? Eta bigarren zati oso ona eginez, adibidez, ez? Eta Valladoliden ere, nahiz eta galdu, partidu txarrik ez genuen egin, ez? Bueno, azkenean detailetan, ez? Ez dakit, azkenengo bi partidutan aurretik jarri gara markagailuan, eta horrek ere asko egiten du, ez? Lehenengo aukeratan asmatzen badozu, errestasun gehiago daukazu gero, hutsune gehiago, ez dakit, ez? Azkenean futbolak detaile asko ditu eta gauza txikitan izaten da, ez? Taldea oso lehiakorra izan da hasieratik eta partidu onak inditu, eta hain onak ere ez, eta txarrak ere bai, nire ustez talde guztiak bezala, eta, saiatu behar gara, batez ere etxean azkenengo 3 partidutan nire ustez partidu onak inditugu, Levanteren kontra oso partidu ona ingendun, Sevillaren kontra bigarren zatian ere bai, lehenengoan ez hainbeste, eta azkena Betisen kontra ere bai, ez? Zaila da, 4. partidu bat irabaztea etxean, jarraian, baina saiatu behar gara, ez? Nire ustez oin konfiantza gehiagorekin gaude, eta, talde handi bat eukiko dugu aurrean, momentu honean be bai, azkenengo 2 partidu oso onak egin dituenak, eta, kontu handi euki beharko dugu, baina guretzat partidu oso garrantzitsua da, ez? Gaizka, antes has hecho mención también a Yuri. ¿Cómo se encuentra Yuri y Ander al partido? Sobre todo también porque tienes la baja de antemano de Íñigo Martínez y cuando enfrente, pues bueno, sobre todo la figura de Iago Aspas, que es el gran referente. Printzipio Sanderrek ez du taldearekin entrenatu, baina, prestatzaile fisikoarekin entrenatu zuen atzo, eta lehengo gunean ere bai, eta, nire ustez nahiko ondo dago, ikusi beharko dugu gaur zer moduz dagoen, eta kapaz dan taldearekin entrenatzeko, baina printzipioz ondo egon behar da, ez dauka gauza handirik, eta ematen du nahiko azkar rekuperatu dela, eta Jurik atzo danakin entrenatu zuen, frogak egiten egon da, eta ematen du ondo dagoela, eta, biak ondo entrenatzen badute gaur, biharko preste egongo dira, ez da. Gaizka, erderaz egingo dut galdera. Bai, se acumulan ahora los partidos en un tramo de calendario, pues que va a llevar a jugar 8 partidos en 34 días tan solo. Más que nunca es cuando hay que echar mano del fondo de armario, ¿no? Y hemos visto jugadores que han ido entrando en el 11 y que han respondido y que lo han hecho muy bien, y ahora es cuando hay que demostrar, ¿no?, que hay plantilla. Bai, batez ere datorren astetik aurrera, ez? Orain biharko partidua daukagu, eta hemendik 8 egunera Valentzian, baina gero hortik aurrera partidu pila bat jokatu beharko ditugu egun gutxitan, ez? Eta askotan 3 egunetik behin, eta hor aldaketak egingo ditugu, eta nire ustez hasieratik ikusi da, ez? Edozein sartzen dela aukerak dituela, ez dago 11ako garbi bat, gaur egun Atletiken, edo danak ateratzen dianak edo sartzen dianak kapaz dia partidu onak egiteko, orduan nire ustez aurten jendea badaukagu aldatzeko, eta ez dugu arazorik eukiko, ez, baina zuk esaten duzun bezala, ez behar bada aste honetan, baina datorren astetik aurrera taldea gehiago mugituko da partidutik partidura, ez, nahiz eta partidu baten ondo egon, zaila izango da 11ako errepikatzea, ez, aldaketa gehiago egin beharko dira. Baina, ez nago arduratuta horregaitik. Gaizka, sailkapenean gauzak oso estu daude, Europako postuetatik jaitsiera postuetara 5 puntuko alde, baina ez esan duzu biharkoa oso partida garrantzitsua dela, zentzu horretan diozu garrantzitsua, inflexio puntu bat izan daiteke, gora begira jarri eta atzekaldea apur bat urrunduta usteko? Bai, eta partidu guztiak dira garrantzitsuak, ez?
astero da azterketa bat guretzat, eta ezin da pasatzen utzi, ez? Finalak balira bezala jokatu behar dira danak, eta, bueno, ez dugu pentsatu behar, azkenengo bi emaitzakonak edo nahikonak izan direlako, orain ez daukagulako jokoan, orain dela 15 egun geneukana. Hori izango zen utzik handiena. Eta nik argi daukat, eta jokalariekin argi hitz egin dut, partidu hau oso garrantzitsua dela, danak bezala, eta irabazi eskero saltotxo bat emango genukela, eta dana sailkapena oso estututa dago, eta aurrera egin behar da. Batez ere etxeko partiduak, etxean jokatzen dozunean partidu aurrera ateratzea ezinbestekoa da. Momentuz etxetik kanpo ez dugu erakutsi errestasuna irabazteko, ez? Eta hori horrek eramate du etxeko partiduak hilala bizikoak direla, ez? Jon Zubieta, amaitzeko. Bai, ja azkenengo galdera. Inigo Bizenteri buruz hitz egin nahi dizut, ez du jokatzen gehiegi, asko, eta nola ikusten duzu bere etorkizuna? Eskerrik asko. Bueno, posik nago, berarekin egia esan da. Danak ezin dia sartu, ez? Postu horretan oin Ales eta Morzi ari dia jokatzen, eskerretik, eta ondo ari dia, ez? Eta, bueno, Inigo jokatu ditu, partidu batzuk, eta batez ere rol horrekin, ez? Da jokalari bat batez ere galtzen zoazenean, edo tokirik ez dagoenean berak beti aurkitzen du pase hori, azkenengo pase hori, eta gero gola dauka baita ere, eta gero beste gauza batzuk hobetu behar ditu, ez, logikoki, eta horretan gaudelan egiten, ez, berarekin, kompetitibidade aldetik, fisiko aldetik, guzti hori horretan hobetu behar du, baino kalidadea badauka, eta momentu horietan, ez, partidua gainera orain 5 aldaketekin, beti, deialditik kanpo, usteot ez dudala usten, ez, deialdian beti sartzen dut, badakidelako momentu batzutan beharrezkoa izango dela, ez, minutu gutxi geratzen direnean, edo gola egin behar duzunean, eta partidua dominatzen ari zarenean, jokalari gutxi daude, pase bat ikusteko hainbeste jendearen tartean, edo azkenengo jaurtiketa on bat egiteko, eta berak hori badauka, ez, eta, bueno, normalean deialditan etortzen da, eta hor ari da, ez, entrenatzen eta hobetzen egunero. Vale, eskerrik asko Donori.